Oso bestelakoak dira olentzero tradizionalaren figura eta gaur egungo gizarteak olentzero ulertzeko dauzkan moduak. Arrain harrapaketan ibiltzen zen ikazkin mozkorraren mitoa desagertzen ari da. Olentzero xalo eta gaurkotuago baten mesedetan. Ezin ukatuko dugu ordea gizajoak Gabonetako salerosketa merkatua auspotzeko daukan zeregin ez oso santua. Mikel Marquezek guzti horri buruzko kantu kritikoa egin zuen. Olentzero guria ezin dagoare, bakarria dizkigu hamar zerri gazte. Mikel, olentzerori buruzko kantu bat sortu zenuen, baina ez ohiko ikuspuntutik baizik eta olentzeroren erabilera komertziala aipatuz, ezta? Momentu honetan aurrekin gertatzen dena da eta Gabonetan, arazorik handiena dela zer oparitu. Ze nola denetik daukaten, guzi horren inguruan Jokin Sorozabalekin, behin pentsatu genuen, benetan guk pentsatzen genuena Gabonei buruz jartzea txuriaren gainean eta gero airean kantuaren bidez. Bilatu genuen Jokinek eta biok Gabonei eta olentzerori nondik eman, ez?